Bueno, arratsaldeon eta eskerrik asko guztioi etortzeagatik. 1960an familia batzuk atsegi sortu zutenetik gure helburuetako bat gizartea positibora aldatzea izan da. Eta ordungandik adimen desgaitasuna duten pertsonen errealitatea ezagutarazteko tresnetako bat sentsibilizazio kanpaina. Beti edanik izan da eta oso erabilgarria da guretzako eta oso kriston garrantzia dauka elkarte barru. Eta iritsi da aurtengo kanpaina gure baiaran, aurkezteko ordua. Aldez aurretik datu batzuk. Mugitzalde atzegi, adimen desgaitasuna duen senideen bat duten 156 familia bazkidek. Ditu, geho, 101 kolaboratzailea ekonomikoki laguntzen dutenak. Eta 540 atsegizaleak osatzen dugu. 540 atsegizaleak. Aurtengo gure helburua baiaran, gero eta atsegizalea gehiago izatea da. Eta nor da atsegizalea? Adimen desgaitasuna duen pertsona den bezala onartzen duena. Bere gaitasunetan sinisten duena eta zailtasun baten aurrean ikusten badu esku bat botatzen diona. Ea guztiek artean gero eta jarrera eta pertsonak atsegizaleagoak lortzen ditugun. Aloñak aurtengo kanpainako materiala aurkeztuko digu. Orduan zure izan Aloña. Geroz eta gehiago gara eta non nahi gaude. Hori da aurtengo gure leloa. Kanpainarekin nahi duna lortu da alde batetik atsegizalean figura sendotzea, ikustaraztea atsegizale izatea oso gauza sinplea dela, eta bestetik mahai gainean jartzea berriro ere zenbateinako garrantzitsua da adimen desgaitasuna duten pertsonentzat olako jarrerak topatzea. 2000 urtean sortu genduen atsegizalean figura, eta 21 urte pasata garrantzi berdina ematen diogu. Eta gaina orain bai izan dezakegu ez lehen bezala, geroz eta gehiago gairala eta non nahi gaudela. Eta horti dator aurtengo gure leloa. Da, adimen desgaitasuna duten pertsonak gian bezala onartzea, bere gaitasunetan sinistea, ezinean ikusten dutenean, esku bat botatzea. Gauza simple bada, orduan aurten ere ez gai ezer komplikatu eskatzen. Gauza simple eskatzen egia, jarrera onak izatea. Azkenean da, ondokoa den bezala onartzea, besterik ez. Kartela da, eta kartela esaten izan geroz eta gehiago gara eta non nahi gaude. Azpititulo bezala esaten duen, agian zuere atsegizalea zara. Izan leke, jakin gabe atsegizalea izatea zer esan nahi duen, atsegizalea izatea. Sartu atsegi.eus web horrian da ikusiko duzu. Eta kanpaina aurkeztu aurretik 4 bideo publikatu ditugu, sare sozialen bitartez eta web horri bitartez. Eta bideoetan adimen desgaitasuna duten 4 pertsonek behien atsegizaleekin esplikatzen duten zein garrantzitsua diren olako jarrerak egunerokotasunean topatzea. Eta animazioaren bitartez gure aurtengo protagonistak igonek esplikatzen digu, beha pixka nolakoa den, bere gaitasuna zeintzuk dira, eta ezinen da bilenean, zelan dut hortzu zegen behigura jarrera atsegizaleak izatea. Hori egiten dugun deialdia, atsegizale jarrera gehiago ditezela, eta atsegizale diren horiek bere tatuak emenezkeo, informazioa didaliko diegula, bere horiek hobezan. Bisualizatzeko zerra atsegizale eta hori, egingo dugu hau, lehendabiziko pankarta eman udaletxe bati, guk onartzen dugu udaletxe honek dauka bere jarrera, gure jendearen alde eta ez da bakarrika anitzaz. Baita, lanpostuak eman du eta beti prez egoten da prentzarrekoak etortzeko eta hola. Lehendabiziko udala atsegizalea izendatu kakutsa tartean eta hortako ekarri dugu kartela.